arraza litzateke topikoan erortzea eta otako bakoitzak euskal preso politiko garen heinean Euskal Herri libre, independiente eta sozialista den ametsaz hitz egitea. Baina gaurkoan ez da hala izango. Aukera hau, toki ilun honetan bidea argitzen didaten kriseiluei, nire maitasun eta ezkerrona helarazteko baliatu nahi baitut. Eta nola ez, kriseilu hau, nire bikote Maite eta Peru gure semea dira. Arnasa galtzen, usten, ez didaten, eroe handiak. Haiengatik eta haientzako abesti hau. Ametsak. Urdin hotxak, iluntasuna. Itzalek zelatan lekua. Denak balio du eusteko. Beste realitatean bizitzeko. Begira eta ikusi ez. Pentsatu baina esan ez. Izara zuri artean amets bukaezina bilatzen. Alde egiteko lagun nahian. Amets gaiztoa usteko atzean. Bihar berdina izango delakoan. Urdinak zelatan, iluntasunean, berriz zuregana, hor, askatasuna. Iluntzentia, bada gaua, gerizak egote urtua, eta ilargia ari da sortzen bere magalean, berriz jasotzen. Gauaz gau zugana narama kateak. Jada deuseztutako zama. Eta azkenean, aske naiz. Zindagizut, ez dute lortuko. Hemen eustea, hori bai borroka. Askatuzun osora tantaka. Geroaren alde bultzaka. Bagaude bizirik eta beti aurrera. Kepa de Loio Hernando. Euskarritu egin behar dutzagun. Maite eta Peru. Alkarri eutxi behar dutzago bai. Eta lepoan hartu eta aurrera segitu. Aurrera segitu behar dugu. Dolua egin, mina atara, eta bizi, bizi. Bizi, maitatu eta borrokatu. Gora Kepa, gora gu, gora euskal preso guztiak. Lagunak, eskuak, elkar gurutza, ekin tabultza, denok batera, bidean. Badakigu, zoritxarrez jakin ere, ez dagoela dispersio politika baino gauza antinaturalagoari. Ez dagoela urrunketa baino gauza antinaturalagorik.
desasistentzia medikua. Jipoiak edo mehatxuak, baino gauza antinaturalagorik. Hay quien estos días ha tratado de hacernos creer que la muerte de Kepa ha sido una muerte natural. Y los que hemos conocido la cárcel ya sabemos lo que tiene esa muerte de natural. Sabemos que no hay nada más antinatural que la política de dispersión. Keparena ez da izan eriotza naturala. Keparen eriotzak izen abizenak dauzka. Eta hori dispersio politika eta alderdi popularra dira. EAJ-ari esaten diogu, EAJ-ak diseinatu zuela dispertsioa Soeren eskutik. Eta beraz, bere erantzukizuna eta ardura dela beste inorena baino gehiago dispersioarekin amaitzea. Etxoak eskutik hartu gabe. Espainiar eta Frantziar estatuak boteretsuak dira bai, krudelak dira, badakite inhumanoki jokatzen, baina ez dira garaitezinak, ez dira garaitezinak. Horregatik, esaten dizuegu, herri mobilizazioarekin, herri honetako eragile politiko, sozial, sindikal eta instituzionalen elkarlanarekin lortuko dugula dispersioarekin amaitzea. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Gora! Gora Kepa! Gora! Ahotsa.info